Gure ekilibrion bila, Euskal Herrien badaude pailazu oso famoso dinak. Pirritx eta porrotx, garai batin takolo pirritx eta porrotx, ezaguna dira. Bazuten mezu bat da, nik orden hortan jargut. Sentitu, pentsatu eta egin. Sentitu, gure bihotzaldean, eta ikusten nuen bideon, sentitu da maitasuna. Pentsatu, nola gauzatu nezake maitasuna? Egin. Sentitu eta pentsatuko mundu fisiko hontan pausuk emanaz gauzatu. Zer da gertatzen zaiguna gizakiai? Pentsatu, sentitu, egin esaten da askotan, arriskotsu xamarra iruditzen zainei. Zertikan, pentsamenduk ez dakizu inoiz zuriak din, ez do erik jakiteko zuriak din, eta honeko bostetik datozkizu. Bitartin, sentitzen zuna erabat zuria da. Sentitzen zuna gorputzin da, gorputza zure inkontzientia, honeko 95, 98, horrezto dudik. Herrion, zu lasai-lasai bazaude, eta joten baza estresa don gela batea, golpetik estresa sentitu zenezake, ez da zuria. Bino ez baza hortik atetzen, zuria bihurtuko, kontuz. Hor badakazu, momentu hortan. Egun normaletan, zure bizitzan, zure gorputzin lasai zaudela, edo urturi zaudela, egun normal badakazula, zer da bilatzen dena, sentitu pentsatuta egin, ekilibratua, ematen txuzun pauso guztitan, sentitzen zun hoi, dakazun porzentajia. Ez dakit zenbate eunekua, ez dakit. 5 baldin bada. Pentsatzen zunare, albazu 5 jarri, eta hilentzuna 5 jarri. Ze, bestela, ateratzen dena, aterako da ekilibrioi gabe. Ekilibrio gabe horrei, mundu fizikun, 3. dimentsioko mundu fizikun esaten zaio, gaizki hindu. Eta ekilibriun intzun horrei esaten zaio, ongi hindu. Segun. Mundu fizikoa zu zauden zure unibersotik kanpoa do, zure gorputzatik kanpoa do. Mundu fizikoak etzala erabaki zure bizitza. Hau da, hemengo proposamena. Hemengo proposamena da, zure bizitza zuk erabaki. Eta erabaki hoi nola asmatuko zu hobe ekilibratuta, 3 indarrak ekilibratuta. Sentitzen zuna, pentsatzen zuna eta itentzuna 3ak ekilibriun. Hor, erke moldatuko za, beti. Bidi hau, nik Mapila Sarteri ikasi genion eta Antonio Blai Fonkubertak zabalduzun bere momentun.